Oso ondo, eta zu? Ondo, San Berko, hemen txe, ni Mikel zu? Ni Mila. Mila, urte askotako. Zu ere bai. Mila gauza bat, ni hemen txe urni eta zautzen, abilda esan, jo, urni eta toki txoko polita bazka. Toki erretorri zen, hau ez da urnita, Hau xoxoka da, nola esan lehike? Aiba, hau xoxoka alda. Esan lezu irakurri hor. A ber, txen, urni eta bost kilometro. Bost kilometroa. Ostia. Aur da xoxoka. República Independiente. Xoxoka. Hor gora ibiltzen naiz ni. Hemen dibera ez, gora. Gora beti. Bai, gora. Zeta, buelta indezu, emiro jesu buelta? Bai, gaur egin dut, oantxe netorren. Oino, ze distantzi jai jesu gutxi gora beran? Ba, amar ba, mila paso. Amar mila paso? Bai. Oi, bastante da, ezta. Ba, nola kontatzen dezu, nola zenbatzen dezu? Ba, ordulari ja, oso fenomenua. Adios, ordulari ja, hori oso pro da, En neurtzeizkizu, ibilitako pausu bat, ba, amar mila malkatzetik jo. Bai, adibidez, gaur Egun, bai. Bai, hau da, alarma dauka gainea. Alarmare badakala, zer da, esnatzeko da? Bai, eroritzen balin bada, omila gauza, hau, abisatu iten du zentralea. Hau komunikatuta dago. Ojo, zu adibidez erortzen mazea, honetan jamada behak iten du? Honetan behak iten du, eta gero beraia deitzen haute mobilea. Baina zeinek deitzen du zuen mobilea? Seguritas Directek. Adio, Seguritas Direct. Sentitzen zea, ba, seguru, Bueno, kaskako mato beste eman du, baino, deitu du baita, barkatu eta hori zehaztuta. Ah, claro, ez pasen igual erortzen da, hon igual, zan manilean batekin eman ezko ere? Baina, gauza egin emate esket, Zer hartatu da, bueno, erori nahi, zo erori intzait. Intzait. Ea, ondo, kontentu zaude zuen relojuk bakit. Bai, pozin nago. Frotzia baldo, Mila. Bai, zo. Bai, adibes, ni jartzen maetan eta erortzen maetan naiz, karo zuri ditu bezu, Nahi ditugun haute, nahi. Habera, ni jarriko eta bentsen Milan erloju da, eta nola, erortzen nahiko espertu da naizen Mila, hemen ingo da pixka simulakorroa, ez da? Erortzen ejakin inbiar. Hoi da, erortzen ejakin inbiar da, eta, haber, hemen zehose jarriko, erortzen maetan naiz? Argia pizten da, normalian. Adios, ba. Pum, hemen mendirik ni joa, eta, de repente, ez torba zein da. Ez da piztu. Ez da piztu. Eta hostia errartu dut, Baina ordulariak ez. Ordulariak ez. Ah, beraz ordulariak egin maiz. Ah, klaro. A ber. Ez kera, xoxokan gaudet eta ez hemen txein mala janeo. Ez da. Zokitan zunden, zai. Bai. Igual gaur jai izango gue, festi gogo, kuenten bat eus, kalo. Zara ditu, zuen azkar. Karo. Milan erloju oso polillo dat, oso modernu, baino. Eta guen ze martxa, Mila? Errezo batzuk egiten ditu. Errezo batzuk egitea? Lontzi baldakat. Bai. Nola errezo eta ondanaiko da bila, nahizta? Guazen gora, ikusiko dugu, haber, zuk ikizun, Bale, guazen ba, Mila. Guazen. Bueno, Mila, esan diazu, errezo da. Ni Elizan da ibilitako, nahizta? Launduko, izu eta rezatzen, errosa jo, haber, zer da? Hola, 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 eta hiru itxalo. Gokuri dizo ingen xikaitak amakaranik amutamak imoide mazu kamuro egi kamuro mino mitxikara mutxite bantze ito ito nomio jakamu amatzu zuno maikari omikami kannagarata mahitxia imaze. Un saludo bat, ¿sí? Eta lautxan. Mila, oi, aita guri etzan. Aita guri etzan. Ah, ze errezu da, oi? Ni harritxuta betu, naiz? Zaza, japonesa? Bai. Japonesa ez errezatu dezu. Bai. Ta ze errezu zan, oi, Mila? Ba, oi, jangoikoa egiten digun. Habe, jangoikoa txako errezu bat zen, baina japonez ez. Bai. Nude datorkizu, nola, zizin janeo? Bueno, nahi etorri zizaidan lankide baten bidez. Ah? Ba, izki biltzen itzan, aldakatikan, eta abart, esaten zian. Mila, probatu non, eta hori jezian. Diferentzia notatu zen duen, zuk aldakatik eta gaizkibili eta hau errezatzen ez eta hobi entzun. Eta gero energia bat etortzen da, eta arekin eskuakin parian jarri eta lasaitasun. Eta lasaitasun amaten du. Gertik ez zen, ditu mitzik, horretik ibiltzen nahi zen beste. Zuguin ondo zaude, ikuste dugu. Bai. Piska da, errezu japoniarrak eta... Bai, dena japoniarrak, japoneti dator. Zuk hau buruz aldakizu edo, nun ikasi dezu gola japonesez? Ez, buruz ez dakit, baina erakutsi indiaten. Baina buruz dut hau zen? Baina gero daukat, liburuzka bat,
Eta hemen jartzen du, hemen dik ikasi du. Ahi ba, zara, garrazu liburua. Habera, zama atzezun, irakurtzen. A ber ba. Izu nome, hoku ni tama, hoku ni usi, nori dut. Hatxe kamu txudoi, ni txudoi tamai kamu, hakari ni hakari tamai. Jaso sima, kakete kami, musubi, ni musubi, ni musubi. Tamaite ame no sita, txukura sisi, kasikomi no maosaku. No? Bastante ondo. Bastante ondo. Ike zein jartzen duke? Nik erakutsiko izu. Se san deten ez dakit, baina, bueno, gutxin ez dut. Ba, osartzen dizu. Hemen txesta, profundo respeto, rezamos al gran dios y su nome, kain zinen todo, cuando recito el cielo en la tierra. Bueno, ba, interesgarri, ya, mila. Ni hemen txarritxuta, nahi oso binditzeiten, da, hainbeste Japon, da, sekula nartzea Japonian. Bai, ondo nahi. Ikera garri espedientzio nahi, gara nahi. Bai, ze jendea, ze errespetua, ze... alaitasuna, beraiek uste zizuten eseritzeko lekuak eta behar lurrean. Abai, eh? Baina ikustekoa, eh? Ze errespetu daukaten Europako jendientzako. Bai, eh? Baina behen rebenziakin. Rebenziakin. Arigato! Arigato. Ziziaten impresionatu. Bai, adibidez, da, tetera bat hartu. Bai. Eta taza bian jarri behar duzu. Parian jartza duzu, bai, du? Claro, oida. Ez, bian. Bian jarri behar genduke. Oi, dano. Ondo ikasteko behar. Beste igarrezteko bizitzaz, no? Oida. Mila, esan diazula tetera, nahi zera, goze puntxu bau jarri. Bai? Zo ze. Bueno, pa, kapaz zer bai. Bai. Jarri, esita, lasai. Dimeran. Bueno, mila. Eskarrik asko. Bai, bai, hau Japonen ikasinu. A ber, gustatzen zaizu. Baino... Ojo al Kristo. Hemen dago. Ai, ba, dios, makilak. Ah, a ber. Moldatzen zean. Osea, sopa makilakin bat, nahiko lan izango dugu, ezta? Baina behira. Ze. Hora, no? Ez da edua zein joan. Bai, eta... Guretzako. Soinu behar. Baina, bera hientzako, soinu behitia da. Ai, edukazio joan. Bai. Ojo, akizu, ez dakit, bai? Da, ni, ordo nienun aldetu, oi, da, oi zea ira jangelan. Hemen nola jateute. Hola! Eta hola, zurrupa bat ateatze dute, zeinek eta hundi jo, ordunda. Ai, eh? Ordunda, dotori. A ber, ba, eh? Zorto. Japonen hori bizu. Bai, japonen zakon dut, zaki nik hau etxien itxema eta ama Jesu Kriston bronka botan zein. Ama, bai, baina japonen zakon dut, zaki ikustara zaitu txaluak. Ka, txaluak, ba, bueno. Hoi da. Bastante ikasi, ez zukin mila, eskerrik asko, bihotzez, arigato. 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 Arigato maz, eguro sama, eta konitxigua. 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 Hoi da. Urnietako mila, barkatu ez, xosokako mila, argiatu zen. Argiatu zen, xosoka. Republika Independiente xosoka. Bueno, mila ezagututak du, Republika Independiente ez dakit. Xosoka, Imperio del Sol naziente, eh? Ojo al Cristo. Mila esnatzen danian, lehiua irikita ez du adarra mendit ikusten. Ikusten du hemengo mendit jau. Fuji adarra! Mintxe da kasu, beharrazkoa. Uno, mila, gauza bat ezako izut. Japonea joan bihar balimazu berriz, bakizu. Juanito izan, tasi jartzeko, bosteunetan, Urnieta Kioto. Hortxe da kasu, eh? Juanito lasaize, Juan Antonio baino konversazio gehiago emango izu milak. Mila, kasualidades, Japonea jute mazea, zea, pasazatxe saldezu nian Mitsubishiko fabrikatik eta relehu antzako pilak eosi. Zatik relehu bak, mila ikaso ingo jo, baino, hau, kasio eta nahi, ni kasio. Egia zan, beldurra izan nun, zopakin, xurrupatzen, hainbeste soinuen gen nunean, relehu bak, pipipipipipi, azikote zan. Bueno, mira, japonesak bezala haiku bat ekarri zut. Nahi badezu probatu japoneko zopa, utzi pali joak eta joan xosoka. Ezkarrik asko, mira.